Bota edozer gauza aukera tarteko. Esanda hobeto. Hasiera ona zen bide bat hartzeko. Ia aurrera segi dezaken antzeko. Aukera badukagu hemen kantatzeko. Asma dezagun zuek irri egiteko. Asma dezagun zuek irri egiteko. Nola serio xamar gabiltzan nik uste. Zenbat buru hauste. Baina zerbait politik ere badezute. Gerrak ere tristurak sortutzen dituzte. Eta kopetak ere peztuta dauzkate. Piztutzen ez bagera lo hartuko dute. Piztutzen ez bagera lo hartuko dute. Hara oraintxe hasi dira iratzartzen. Oin egon pentsatzen. Barrena nunbait hasi zaizkigu suspertzen. Eta hasi beharko gu norbait tentatzen. Gure bersoak ulerta ez dira aletzen. Xalbadorren etxolan onddorik baltzen. Xalbadorren etxolan onddorik baltzen. Onddorik ez du nunbait inorek ikusi. Onddo eta guzi. Zegon ez dakit baina ez da erakutsi. Zenbat ibili dira han pausota jauzi. Aluzinogenoak jan eta igurtzi. Berriz ere jan nahia ohi degu nagusi. Berriz ere jan nahia hori da nagusi. Sebastianek bildu ditu hango denak. Gezur nabarmenak. Hortarako belaunak gogorrak onenak. Zure kolorea du jaten dituenak. A ze suertea horren atze datorrena. Beteko ote ditu horiekin barrenak. Beteko ote ditu horiekin barrenak. Beti ibiltzen gera jateko planean. Beti afanean. Gu mendian nagita gogotsu mainean. Hor moldatzen gera bai hartu emanean. Ta gero sarri utzi joaten geranean. Ta hiri ondo dago erregimenean. Ta hiri ondo dago erregimenean. Gaurko otordua ere ez bai gendun txarra. Aitortu beharra. Eman du nola hala behartzan indarra. Garo artean bila bera zirrizarra. Platedara soberan zegoen bakarra. Gaurko hega luzea zan urepeldarra. Gaurko hega luzea zan urepeldarra. Bai begira pasa dut hainbeste denbora. Bera eta gora. Eta ikusteko ere bagendun denbora. Arrazoi horrekin ez gehiegi astora. Urrundik iritsi da esan beharko da. Urrundik iritsi da erreketan gora. Urrundik iritsi da erreketan gora. Nahiz eta pronto. Ta ez bada ez dena, ba bete barrena. Norbereak jan eta ahal bada bestena. Hortan sasoiko dago hemengo gaztena. Hortan berdintsu gara me eta gizena. Ez onddo ta ez uso, hau da udazkena. Ez onddo ta ez uso, hau da udazkena. Hiri ondo daukagu sasoi ederrean. Hala beharrean. Itxura ederra du sabel paparrean. Paperak hartu eskuan ta irribarrean. Baina ez da mejoratu bere kalparrean. Aljarren antza degu biok baldarrean. Aljarren antza degu biok baldarrean. Tankera ematen dio hor bere buruai. Igartzen zaio ai. Ta okerrago behintzat ez luke egon nahi. Hori edo zertako oraindik bada gai. Behintzat perretxikua jaten daukagu jai. Martxan baldarrak dira, geldirik ere bai. Martxan baldarrak dira, geldirik ere bai. Halare lanak egin dituta nahikoak. Hala jangoikoak. Baina egiten ditu beti betikoa. Hemen agertu ditu etorritakoak. Zalantza batzuk ditut duda handikoak. Gaiak ere zal ziren lehengo urtekoak. Gaiak ere zal ziren lehengo urtekoak. Lehengo urtekoak bai ziri bat tarteko. Etzan aparteko. Eta gu pronto geunden denak entzuteko. Kendu eskutik eta ez ditu gordeko. Ni ia nengoen garbi esateko. Urte bat hurrengoak pentsatzen joateko. Urte bat hurrengoak pentsatzen joateko. Horrela ibiltzen da bera gehiegitan. Esan du egitan. Eta moldatzen daki gustoko tokitan. Paperean dakarzki txukun txukun pintan. Lizaso zozo zela eta kalapitan. Ia zer esaten dun gaur sei argazkitan. Ia zer esaten dun gaur sei argazkitan. Han azalduko zaigu berak guri. Horrela dirudi. Hau telebistan beti izan da irudi. Ta ia ahantzi zaigu etxe haun iruri. Kanpoan da barruan beti txuri-txuri. Dana broma izan dek barka Jose Mari. Dena broma izan dek barka Jose Mari. Sei argazki ta zerbait esan bakoitzeko. Denak aditzeko. Eta guztiak erne beraren hitzeko. Asko beharko dugu, asko sentitzeko. A ze aukera bera ondo ezagutzeko. Zazpigarrena gorde hemen ipintzeko. Zazpigarrena gorde hemen ipintzeko. Lasai gure artean dago oraindik bera. Gure arabera. Eta badu luzaro egoteko aukera. Oraindik gaztea haiz ta segi aurrera. Iraupena ez baitek norbere kaltera. Txuri beltzeko inoiz bihurtuko ote da. Txuri beltzeko inoiz bihurtuko ote da. Hori pentsatu gabe ez daiteke jakin. Honekin zer egin? Kontuak joango dira grazi ederrakin. Jarrai ezak luzaro musu gorriekin. Zenbat saio ta herri ez ote du egin. Pentsa nolako gerlak dauzkaten Azpeitin. Pentsa nolako gerlak dauzkaten Azpeitin. Bera da gauza askotan oso irekia. Ta badu tokia. Besterentzako inoiz lagun bat jotia. Urte askoz egin du ahalegin betia. Ta Urepele beti bere geltokia. Puntutako izan da kriston aitzakia. Puntutako izan da kriston aitzakia. Hiri ondo gai hartu, ta gendun aukera. Ta saiatu gera. Xalbador ta Iruri ahaztuta gainera. Berriro beharko da plazara atera. Gauza zahar asko sartu ditu egunera. Ta agurraren faltan hau da bukaera. Ta agurraren faltan hau da bukaera.